Kaixo, kaixo nere supertxiki eta superfamilia, zer moduz gaude. Guazen hitzeitera, oain etapa desberdinez, beraien garapen emozionala ez baita berdina adin bakoitzan. Barkatu nere katarroa, baina seme asiria ikastolan eta ja kutsatu indiate. Bueno, hasiko naiz, lehen hezkuntzako nagusienagoetik, esan nahi dut, 8tik 12 hor zaidia autonomia eta identitate sentzua pixkat hor topatzen, ezta? Jazten dira pentsamendu logiko eta kritikoarekin, independentzi gehiago behar dute, baina oraindikan gida behar dute, noski. Arauak eta pixka bat hasten dira arauak zalantzan jartzen, eta beraien lagunekin konparatzen edo bere adinekoekin konparatzen. Orduan, ze behar emozionala dituzte bere iritziak errespetatzea, baina gure rola galdu gabe. Ados, autonomia pixkanaka erabaki txikiak ematen. Bale? Eta gero, konfiantza eta mugak ezarri, bai? Konexio hori mantentzea, bai? Goazen ikuste agun hauetan, ezaugarri desberdinak, bai? Horrela, agian ez gu ikusiko obeditzen ez digun bezala, baizik bere garapenaren arabera jokatuko duela. Ados, bihar kontatuko izue 8tik beragokoenak. Ados, venga Gabon!